puntuetako batekin hasteko asmoa dakat eta bigarren galderari erantzunez, azken batean autodeterminazioarena printzipio demokratiko badala. Eta hori oso sakua izan behar dugu eta printzipio demokratiko hori gauzatzeko erremintetako bat edo bitartetako bat erabakitza eskubidea dela, bai? Zertarako, ba, nola izan nahi dugun erabakitzeko garaian, buru jabe, kasuan gure proposamenaren arabera, non kokatu nahi dugun erabakitzeko garaian, independentzian, independentzia buru jabe izateko, azken batian estatu espainola ere independentea, estatu bezala izan bada, baina buru jabe ez da momentu honetan. Nolako jendarte eredua eraiki nahi dugun definitzeko garaia, ez gaitezen, estatu independiente propio izan, lagade burura errepikatzeko. Maia horretan, ba, bueno, ez dizueten zerrendatuko bere garaian Euskal Herria Bildutikan alternatiba sozioekonomikoa adostu den duen, eta esparru ekonomiko-sozialen guztia puntuz-puntu ere proposatzen genitu finantza sistematik eta jarraituta beste jendarte eredu bat eraikitzeko nahi degulako buru jabe izan eta erabaki ahal izan. Eta nolako harremanak izan nahi ditu beste ekipoek ere erabakitzeko garaian. Hainbatetan beldurraren mezuarekin esaten digute estatu independente izaten garen neurrian sekulako deskalabro ekonomikoa etorriko zaigula. Ba, momentu batean erabaki ahal izango genduke kasu estatu espainolean harreman ekonomikoak izan baldin baditu, baiekin plan horretan jarraitu nahiko degula. Edo Alemaniarekin aberze planotan jarraitu nahi dugun, bai? Baina gehonek erabaki ahal izatea nolako harremanak izan nahi ditugun bestetiko. Hemen arazoetako bat izaten dena horrelako prozesuak abiatzeko garaian izaten da izaera juridikoa aitortu behar zaiguna, bai ala bai. Eta horrek arrisku bat daka, eta igeldon ikusi gari dugu. Herri galdeketa bat dago, borondate bati erantzuten diona, eta bat batean izaera juridikorik ez dakalako atzea botatzen da. Beraz, hori gainditzeko dimensio politikoan kokatu beharko genduke auzia. Eta dimensio politiko horretan ere, gainditu nolabait hor planteatu dira bieren gu historikoak, batetik zilegitasun historikoa aipatu izan baita, baina zilegitasun historikoaren planoan kokatuz geho, arkitu gaitezke berriro ere, estatu nagusiarekin talka batian sartuko garela, bai? Beraz, kokatu ezagun bigarren dimensioan, dimensio politikoan. Herri borondate bat baldin badago, kolektibo bat baldin badago, hori aldarrikatzen ari dana, ordezkari politiko-sozialei dagokiona da, ura gutzatu, eta ordezkari instituzionalei ura gauzatu. Berazen planoa, plan horretan bukatu beharko ginateke. Eta kontuan izan behar dugu, eta honekin bukatzen, eguneroko edozein erabakit, gerturatzen edo urruntzen gaituela aldarrikatzen dugu estatu independiente horretara iristeko garaian. Eta aipatutako hiru elementuetan, erabakitze eskubidetikan urruntzen ala gerturatzen gaitu konsulten euskal lege bat alboratu izana. Autodeterminazioaren printzipio demokratikotikan urruntzen ala gerturatzen gaitu estatutoa bai ala bai mantendu behar dela esatea, ala gortua dela behingoz argi esan behar dugu eta bestelako alternatiba bat bideratzen hasi behar dugu. Euskalan esparrua, zerratikan ez dugu ia martxan jartzen. Euskal finantza sistema, zerratikan ez dugu martxan jartzen. Zerratikan dakago Kutxabank bezalako finantza entitate bat, euskal finantza sistemarako erreminta baliagarria izan zitekena, eta arekin egiten ari gehiana da privatizatu eta kanpokoei gainea salgai jarri. Zergatikan Fagor aipatu da azken egunotan prentsan 35 milioirekin salbatu galko litzatekeela. Eta duela hilabete batzuk Kutxabankek 130 milioi jarri Korte Inglesa salbatzeko. Horrelako erabakiek gerturatu alorruntzen gaituzte bai, gure helburu horretatikan. Eta hirugarrena Euskal Herriko estatu propioa. Urruntzen ala gerturatzen gaitu momentu batean udalbiltza bezalako erreminta bat beharra dina ez baliatzea. Udalbiltzaren bitartez momentu honetan dakagun apurketa instituzionala estatutan banatuta, egualdean bierpidogotan banatuta, gainditu ahal izango genduke instituzionalki ere. Erreminta baliagarria da, baliatu dezagun horre gerturatu egingo gaitu, bai? Edo Nafarroa, Iparraldea eta Euskal Erkidegoaren arteko lehentasunezko harreman instituzional eta ekonomikoa zergatikan ez ditugu behingo
hortz martxan jartzen. Hori ez egiteak urrundu, ala gerturatu egiten gaitu. Horren inguruko erabakiak eratu beharko genituzke, ze egunerokoak estatu egiten gaitu, ala des egiten gaitu. Adan hori eta erabatxo ginista dana, trastela iparraldeko, eta fin bretoiei, eta gainontzeko estatu frantzesean daudenen herri eta kokidei galdetzea besteik ez dago, batetik oso zentralista da, eta Espainiako estatua datorren lekutik handator. Konstituzioa egiten dutenek egiten dute, eta ez da kasualitatea Euskal Herritarrik adibidez bere garaian etzala egon. Berau egituratzen katalanen bat egon izan bezala. Beraz, fondoko problema badakaguzuk esatu ezun bezala, estatu izaera berak egituratua eta ulertzeko dakan modua dalako gainontzekiko eskluientea. Bai, Frantzia beste estaturik gabeko herriekiko eta estatu espainolean beste horren beste gertatzen da. Katalunia, inbatetan inbatza, Kataluniako prozesua ere hemen abiatu beharko gendukela, nik uste den hemen bestelako prozesu bat. Euskal bidea, euskal prozesu bat abiatu beharko degula, ze klabeak beste batzuk izan daitezke nahiz eta marko juridiko berean mugitzen ari garen. Eta horretarako hiru elementu ezinbesteko izan beharko dira. Hemen baten batek esan du, herritarren mobilizazioa eta bultzada. Eragile soziopolitikoak eta instituzioetan daudenak hemen, mugitzen hasi daitezen, gaitezen guztiok, zetatik gara eta hauekin zekin. Horrek ekarri dezaken guztiarekin momentu batean juridikoki ere etengabeko talka batean sartu beharra estatu zentralistarekin, bai? Eta iparraldean beste horren beste. Gainditu beharko dugu beste temetako bat izango da, hori, leheno esaten duena. Hegoaldean bi komunitate autonomoetan gaude eta iparraldean hiru herrialde daude. Horri ere egin beharko diogu. Eta realitate hori nola gainditzen joan daiteken faseatuki baldin bada ere, horri eusin beharko diogu, bai ala bai, hori ez gaitzezen pseudo zerbait batean, bai? Eta nazioarteak zer esanik euki beharko luke, eta nazioartea dio danean ere Andaluzetaz eta Galegoetaz eta Belgikan emaniko eragile sozial eta politikoetaz ere ari nez. Saretze hori egiten hasi beharko ginateke. Demora eskatuko duela, jakina, momenturen batean hau negoziazioaren bitartez nik uste bi estatuekin negoziatuz nekez egin alizango degula badin eta ez gehan erabakiak hartzen ari alde bakarreko tasunez. Esan ditudan elementu horiekin guztiekin, herritarrak, harreman sareak, zenbarko juridiko eta mugitzen ari gehan hori guztiak aurrikusita gainitzen joateko. Baina momenturen batzuetan talka juridikoetara ere iritsi beharko denuke segurenik. Katalanek gertatuko zain bezala segurenik. Beste tema batek ere bereizten gaitu, maila batean zuk esatezuna, baina ahaztu gabe Kataluniako herria urte dexente damazki arazo sozialei eta aurre eginez eta arazoa hori da, bai? Sozialak, ekonomikoak eta bar. Baina hemen, oraindikan denbora biharko deu ze arazo demokratikoa konpondu gabe dago. Baina horretan, oraindikan interferentzia behar baino gehiago daude, osea, epaiketak eta presoak daude, ieslariak daude, hori guztia ere ezinbestean konpondu biharko deu, bai? Eta armak laga ditu, bai? Baina gainontzeko... Bai, gainontzeko hori guztia bere onera etorri beharko da eta horrek ere denbora asko eskatuko du benetan egituratzen hasi aurretikan proiektua guztia batera eta beste tema bada Katalunian alboratzen ari diala eta estatu hori horrek barruan zeharra jorduko esan nahi de proiektu horrek gai arlor sozioekonomikoa ez galdetzen dezunean hori ondoren iko dugu. Igualen biak batean jundiar dira. Egituratzen guazen neurrian proiektua, proiektu propio bat, proiektu propio hori ze elementurekin jantzen nahi dugun ere definitzen jundiarko dugu. Beste larrisko egon daiteke, proiektu propio bat badakago, baina atzen laga degunaren antzeko. Bide hori nik uste denok
konpartitzen degula bai, baina gainera desberdin pentsatuagatik ere ezin izan daiteken etorkizunerako proiektua. Esan nahi dut, kapaz bagea erabakitzeko eskubidearen alde mobilizatzeko eredu federalista bat nahi dutena. Eredu independiente bat nahi dutena. Momentu batean Espainia bat sentitzen dianak ere. Baina erabakitzeko eskubidearen alde egon daitezkena. Hor de xente irabazi izango dugu. Horretarako denbora de xente irako da. Eta eragile politiko katzetik, aurretik eta alguan ibili beharko dugu, baina egia da, oinarri horrek beharko lezan. Guain, horrek demora eskatuko duenez, eta momentu honetan dakagun marko juridikoa gainditzen joan beharko garenez, lurraldetasuna nola, zatikatura dakagun goitik bera, bitartean ditugun erremintak nire iritziz baliatzen hasi behar beha. Alegia, finantza sistema propio bat, eratu bat, inba dezakegu, zerratik ez dago egiten. Hasi gaitezen egiten, hasi gaitezen serio hitz egiten. Nahiakote degun, inbertsioa katerretikan etorri deia, ala mendikan burutu. Adibidez, bai? Finantza sistema ezinbesteko izango dela ondoren amen inbertitzen hasi gaitezen, eta hauen produktibo eta industrial indartsu bat eratzen hasi gaitezen. Beraz, urratxo horiek jadanik ematen hasi gaitezke. Eta hori bezala, pues bueno, nahiz errepikatuko, leheno da aipatu ditudan batzuk, eta beste batzuk. Udal giltza aipatu den leheno. Egia da udal ere badagoela, baina udal erkidego mailan da bilanean. Udal giltza erreminta ezinbesteko bat izan daiteke, zazpi herrialdeak lotzeko jardun administratiboan, osea, teknikari batek, Baionako teknikari, berritasuneko teknikari batek, Abukoa bihar duenean, edo Tafallako batek, udalbiltzako teknikari batek eman alizan ezain izkionen izbidea. Udel hor dago ere ez, eta algo batea lagatzen, baina Euskal Herriko ikuspegi horrekin hasi daiteke ere udalbiltza bat baliatzen, horretarako eta beste hainbat gauzetarako. Uema bat, hizkuntz politikak, uema indartuzkeo eta zabaltzen junezkeo ere, hizkuntz politiketan urratzak jadanik ematen hasiak izango geha. Etortzen danean sekulako golde egituratu aipatzen ari gehan hori guztia, eta kaso borondate batzuk mugitzen hasten dianean, estatuen aldetik, baldinetan oiztain mugituko dian, bai? Baina urratzo batzuk da, nagoeneko ematen hasi behar geha, jakinean horretarako, hamen aipatu dian borondate politikoiek behar ditugu. Venezuela zeben bietako Venezuela, en fin, eta zabaltzen dugu prisma eta bukatzen dugu Kentucky, bai? Bai, hoi da. Nola nahi ere, nik bai diskrepatzen dute zurekin, normala da gaina, diskrepatu ezagun. Eraikuntza, gure estatuaren eraikuntza, eraikuntza sozial berri baten eskutikan paiala, bai, derrigor jombiar duela. Zer gaina horrela, eta horrek ez ditu zaitasunak sortuko eta distorsioak sortuko, baizik eta kontrakoa. Horrela adibidez, lehenko honen lagun etorkin batek esaten ziten. Neondala, estatuko beste punta batian bizitzen, eta etzekan eskubiderik ezertako. Ona etorri da, eskubideak zitun, eta galdetu egin nion. Ikusten nola ez gehan azufre atreztegun botatzen, eta non nahiago dezu, hamen horritarri izan, ala beha, en fin, atzeren, ekuatoriarra izan da, bai? Ala Andaluziko herritarri izan, jo Baskai handa, Baskai ekuatoriana, por supuesto. Horrekin, esan egiten da, lortu alizango gendukela, jenderen batek ere amengoa sentiaraztia eta amengo proiektuaren aldeko autua egitea. Amengo autua egitea, hori pitxuin, eh? Hori jende bat erakartzeko garaian, eta ideologikoki dudarik ez dut, etorkizuneko Euskal Estatu hori zazpi gelez osatutakoa izan beharko duena, ze ondo dago Gasteizen lan bat egin beharko degula, baina Nafarroan eta Iparraldean ere egin beharko dugu, eta horretako lehenengo oinarria herritarre jarri beharko dute herritarren ze hori, egin beharko degula esparru sozialetik. Nik ez dut Euskal Herria independiente bat nahi, Madrileko politika berak mantentzeko, ala troikak nagitzen duena egiteko. Baina galtzeko prestere ezer ez, esan nahi dut, herritar bezala
A ber, ez gea herritar eta gero ordezkari politikoa gea. Militantzia hitzak ere baditugu, ni euskaltzalea naiz, eta demora gehiago damakit euskalgintzan jardun politiko hauetan baino. Eta urratsak emanala, herritar bezala irabaziko dedana, euskaltzale bezala irabaziko dut, feminista bezala irabaziko dut, internazionalista bezala irabaziko dut, eta proiektu politiko komuna, agian momentu honetan ditugun izena bizenekin bakitza berandetik datorrena, denborarekin ere dagoneko esperientzia bat ditugu, bai, zabaltzen ari gehala eta, hori egon kortzen jugo da, eta bakoitzaren abizenak, akaso bisu gehiago galtzen du beste zerbaiten alde. Orduan, maila horretan ikuste tirabazten ateako ginakela denak. Esan, eten alderdiaren abizena jarri baino, norbearen proiektuari jarraiki, eta, insisto, militantzia anitzak ditugulako denok, irabazi mogu gendukela, orduan galtzeko ez, errez. Irabazi eta galduko genduke edo zein herritarrek han egon ala, hemen egon ala kanpon dagoena hainean ikusten. Oain, beste gauza bada esaten egin jana, nola pintatu nahi dugun etxe hori, ni gorria nahi dut eta berdea eta lila, nik ez dut txuria nahi edo grisa.